Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan Orgi Bizi jaialditik Beatriz Otxotorena etorriko da. Eta ondoren Kaktus Antzerki Konpainiako Garazi San Martin eta Itxaso Agirre. Dena den, lehenago has gaitezen betiko edukiekin. Ikus ditzagun gaurko efemerideak. 1886ko abuztuaren 9 Jean Piaget, psikologo, biologo eta pedagogo suitzarra jaio zen. Gainera, abuztuaren 9 ere, baina 1945 Boxcar, Ameriketako Estatu Batuetako aire armadaren hegazkinak Fatman izeneko bomba nuklearra jaurti zuen Nagasakin, Japonian, hiria guztiz suntsituz eta 80.000 hildako utziz. Bestalde, gaurko egunez ere, baina 1962an Hermann Hesse, Alemaniar jatorriko idazle suitzarra hil zen. Eta azkenik, 1969an Sharon Tate asesinatu zuten. Goazen orain gaurko lerroburuekin. Nafarroak 180 koronabirus kasu berri atzeman zituen atzo, hala ere positibotasun tasa 12,5 dago. Munduko Osasun Erakundeak aholkatzen duen 105 urrun. Osasun Departamentuak koronabirusaren aurkako txertoaren zitazioa zabaldu die gaur, 12 eta 5 urte bitarteko 29.000 gazteri baino gehiagori. Elizondok 121 B errepidera Iruñarako noranzkoan irtera zuzena izango du Foruzengo etxearen ondoan. 34 herritik bat egin dute lurraldeko exioak eta mankomunitatek azoka txikietan hondakinak murrizteko sustatutako kanpainarekin. Herri lanek 4 milioiko lizitazio egin dute zorua hobetzeko eta berritzeko biztanlerik gabe geratzeko arriskuan dauden eremuetako 24 errepideetan. Landa garapenak 60 matxondo barietate baino gehiago berreskuratu ditu Nafarroko mastien aniztasuna babesteko lanean. Mi luze udal programa berria 3 eta 11 urte bitarteko aurrei eta haien familiei zuzendua Ziudadelan izanen da berriz ere, abuztuan proposamen bikoitzarekin. Gaurko komunikabideen azalak aztertzena pasako gara. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularra Nafarroako 10 etxebizitzatatik 2 hutsik daudela edo noizbehinka erabiltzen direla da. Argazkiaren bidez, Tokioren atzetik Paris datorrela nabarmentzen du. Gainera, Alberto Munarrizek ezin izan zuela Hungariaren aurka brontzea lortu jakinarazten du. Eta Merino, Monkaiola eta Gurbindok dominak eta Munarriz eta Martinezek diplomak eskuratu dituztela azpimarratzen du. Gai aldatuz, gizarte zerbitzuak baloratzen ari den estatuaren buru direla aipatzen du. Horretaz gain, osasuna Liverpoolera joan eta Michael Robinsoni omenaldia egin diola ere jasotzen du gaurko azalak. Eta azkenik, Horizoain telelanaren alde ari dela aipatzen du. Diario de Navarrarekin jarraituko dugu. Titularra, Nafarroako langileek iaz herrialdeko batezbestekoa baino 2.604 euro gordin gehiago irabazi zituztela da. Argazkian, ikuskizunak eserita eta seguru gozatu daitezkeela erakusten du. Bestalde, aste osorako Nafarroan bero handia iragarri dutela jakinarazten du, eta eszeptikoen aurrean txuletaren onurak nabarmentzen ditu. Horretaz gain, eraikuntzako infartua laneko istripua dela gogorarazten du. Kiroletan, Messi malko artean joan dela aipatzen du, eta Espainiak 17 domina lortu dituela nabarmendu. Bukatzeko, Osasuna gaur Liverpoolen arituko dela jakinarazten du azalean. Eta gararen azalarekin bukatuko dugu. Titularrak dioenez, ahalegin handiagoa eskatzen dute harreran, bidasoan beste heriotza bat gertatu ondoren. Argazkiaren bidez aldiz, Tokiok errelebo olimpikoa Parisi eman diola nabarmentzen du. Eta azkenik, Messi Barsan jarraituko zuela sinetsita zegoela aipatzen du egunkari honek. Jarrai dezagun gaurko eta biharko eguraldien iragarpenekin. Gaur giro egonkorra izango dugu eta temperatura igo egingo da. Igoeran nabarmena izango da barnealdean eta maximoak 30 gradutara helduko dira hainbat puntutan. Kostaldean 24 graduren bueltan geratuko dira beroenak.
Zeruan B-hodeien tarte batzuk ikusiko dira goiz partean ipar isurialdean bereziki, baina eguerdiko erdiko orduetan zerua hodei gutxirekin egongo da. Norabide aldakorreko haizea ibiliko da eta arratsaldean haizea iparraldetik finkatuko da. Eta bihar ez da aldaketarik izanen. Ipar partean tarteka B-hodeiak agertuko dira, gaur baino ugariagoak. Dena dela arratsaldean oro har ostarteak gailenduko dira. Hegoaldean giroa eguzkitsua izango da goizean, baina arratsaldean bero hodeiak garatu daitezke, bereziki mendi inguruetan. Brisa ibiliko da, haizea aldakor eta ahul goizean eta arratsaldean iparraldekoa sartuko da. Tenperaturan ez da aldaketarik izango. Orain Beatriz Otxotorena etorri da gure platora orgi bizi jaialdiari buruz hitz egitera. Kaixo Beatriz. Kaixo, zemoz. Ongi, eta zu? Ongi baitere. Mila esker etortzea, onatek hartzeatik, bai? Bueno, zuri etortzeagatik. Esan dugun bezala, etorri zara pixkatez kontatzera orgi bizi jaialdiaren inguruan, ze jarduera eginen dituzuen, ez? Eta aukera zonago orain hasi zarete, ez? Abuztu osoan zehar eginen dituzue jarduerak. Bai, asteburu honetan hasi gera, Pablo del Mundillo hasi zen lagun batin goizin, eguerdiko 12 izanen da egunero, asteoro, asteburuetan, eta gero Xabi Artia da etorri zen igandean, da jende txapilo bat inguratu egin zen hor gira, bai, kontu-kontarek ikustera, bata erderaz, beste euskeaz, hortaz oso kontent eta oso ongi hasi da dena, bai. Bueno, gainera, 3. edizioa duzu, ez? Imaginatzen dut jendeak geroz eta gehiago ezagutuko duela. Hoi nabaritzen nahi, COVID-aren asuntoa dela eta pixkoat lasaitzen nahi da jende, ja nahiko du pixkitxoa tatera, zengatik pasaren urtean bai pixkoa komplikatuago izan duzan da aurten benetan, bai, gogotxo hartu dituzte, bai, etortzeko gurera, bai. Orduan, momentuz, aurten toki guztiak bete dituzue, ala? Pues, aurten, lagun baten, etorri ziren 60 pertsonaren inguru horren baite. Eta euskerazkoetan, pixkitxo bat, gutxia etortzen, bai dire, saiatzen nahi gea, bai euskaraz egiten etortzeko ere bestelakoan, ez? Eta 40 bat etorri ziren, hortaz ere oso kontent. Oain daukagun tokia, 500 lagunendako da, hortaz, lasai aski, distantziak mantenduz, badakigu naiz eta kanpoaldean izan, behar da musikoa eman, ezin dela jan, ez da edan ere, bino bitarte hortan, bai, ordu bete batez sasoien izango dire, ez, hor non baiti kontu-kontalariekin, hortaz, denboa hona pastu daiteke hor gure baiten bai. Baina tokia ez, oso paregabea da. Bai, hori da, Orgi Basoko txoko batean, bai, kontzertuen zonaldean patu egin dugu, eta jendea joan daiteke pasiatzea, bino ez duko gaitzen, hor kontu-kontalarietan dauden dako, eta hortaz ongi da. Eta zer egin behar da, lehenagotik izena eman online, ala nola egin behar da, ez, joan izateko? Hori da, gure web horrian joan behar da, irubebikoitza, granjaeskuela.ultzama.tz.com, hor baukazue hor kontu-kontalarien aurtenko kartela, hori da, sartzeko, da bertan hartu behar da tokia, esan bezala. Ez da deus ordainde behar, doainik da, bino ordenantza municipalak esaten du hor gira sartzeko beharrezkoa da parkina ordaintzea. Hortaz, 3 euroko kostea bauka, kotxe bakoitzeko besteik ez. Ez pertsona bakoitzeko, baizik kotxe bakoitzeko. Parkinaren kontuagatik. Hoi da. Eta, asteburu honetan eguraldia ez dakit nolakoa izan den, baina eguraldi txarra egingo balu. Guk herriko frontoian egingo genuke. Egin ditugu, beste hainbat aldiz ere, bakizu gure Ultzama baia dauntan beti juri baita, edo askotan ere. Aurten ere ez dago uda oso holan, esan bezala. Momentu zentzat. Eta orduan bai, frontonan egingo genuke, abisatuko genek jende ere, hori gertatzen baldin bada. Laun baten bai, gertatu zela pixkoa xirimiri pixkitxoa, bueno. Mantendu zenuten basoan? Bai, juri etzone egin, txirimiri pixkitxoa eta hasi zon, bino gero juzkiatea zen, hortaz, den ongi.
Eta, bueno, esan duzunez ez, 500 toki badaude, azken momentuan ere hartu daitezke sarrerak. Bai. Ze gertatu zen, jendeak ez zuela eskatu aldez aurretik. Orduan guk ez genekin zenbat etorri bertziren. Hortaz guk paka txiki batzuk batu ginen besteik ez. Bakizu lastozko ahotsako paka batzuk dauzkagu eserleku bezala. Eta 14 bat batu ginen, ez baikenekin zenbat jende etorri bertzen. Orduan azken momentuan. Azken momentuan, bankuak ekarri, alde bateak korrika bestea, eta bueno, geho jendeak ere lurrera bota nintzen, bakizu bere mantiken da horre. Oso ongi, Bino, ja datorren asteburako 100 paka gehi eskatu ditugu, por si acaso. Bueno, ongi dago, behintzat prest egongo zarete. Hoi da, nahi duguna bai, bestelakoan ez dago baten nire bihotzak ez du oso ongi aguantatzen nolakoik, Eta, bueno, ordutegien aldetik, ez, ipuin kontalari hauek ze ordutegitan dira. Eta esan duzu ez euskaraz, eta gero beste saio batzuk ere gaztelaniaz, eta ingelesez. Baitugu 3 hizkuntzetan ere, hortaz erderaz, euskaraz eta ingelesez, eta beti eguerdiko 12etan izan da. Asteburuero, lagun bateo eta igandero, bino 21ean ez ezik, zengatik 21ean kulturreko kontzertua daukeu. Hortaz, hoi eguerdiko ordu batetan, hor nonbait izanen da 12 ordu batetan, eta egun hortan ez da izanen kontu kontararik, bino pasten dugu urrengo asteburuako. Da, gero izanen dire 4 kontzertu ere, Izaro, Amaia, bai, hoi denak, eta hoiz atxaldez, egingo ditugu, atxaldeko 6etan, bai sartu, oain hasiko garaia interneten sarrerak erosteko, jende asko ari da deitzen dara, bino, asunta izan dugula arazoa informatikoki, sistema RedSys delako ure, eta, bueno, nek uste ja soluzionatu egin duela informatikoak, hainbeste lan egin dare, eta nek uste aste honetan ja hasiko ditugu ja saltzen. Orduan, jendea gogotxo dago kontzertuetanako. Pila bat, eta pozten nau, gainekoan. Ez pentsa azkenean, aiginen olako egiteko, ez egiteko, ez azkenean, ez? Ez dakizu, ez? Bai, pasan urtea eta hau ere pixkoa eta arrau xamarra gertatzen ari da, eta ez dakigu nola jengo den. Pasan urtean Luarnan lor etorri gintza, eta 200 pertsona etorri ziren denak bete egin ziren. Bakizu Nafar gobernuak ze COVID-aren asuntua nola dagoen ere, zenbat jendek uzten duen, ez duen uzten, eta 200ekin dena bete egin genuen. Zaragozatik eta etorri ziren, bai, eta Donostitik, Bilbotik ere, Kantabriatik, entzutera besteik ez. Seguraski espero duzue aurten ere denak beteko direla? Nahiko nuke, ez dakit. Bueno, ez baldin bada betetzen ere, ja kontzertua martxan dago, eginen da, jure egiten baldin badu ere, nek uste bai, egingo dugula, ez nek uste Larraintzareko frontonan, zageti, hoi handiagoa baita, ekizu, gure Elizasoko fronto txiki hori bakarrik kontu kontara ideko, zera txikia baita ere. Da horregatik, Larraintzaren egingo genuke. Espero dugu jurik ez eitea, hori bai. Eta beste 3 kontzertu hoik ere, ere horrela izango da. Edo Orgi basoan, edo bestelakoan. Eta abuztuko larunbat guztietan, ez? 6etan. Eta irailekoan, ez? Larunbatetan, abuztuan ez, irailen hasiko gara. Irailean dira kontzertuak. Bai, Kultur Nafar gobernuko programa da, eta hoi bai, abuztuaren 21 egin dela, bino gure kontzertuak irailek 4etik hasiko dira larunbatero. Dena den sarrerak. Agian hobelenago ez, aliketa azkarren hartu, deika badabiltzaia. Bai, jendetza pilat, eta interneten bidez, eta galdera, eta bai. Gainakoan Izaro oso ezaguna da, jende asko maite baito, eta denako gotxo bai dire. Iruinen 14en jo behar du, Ziudadalan ikuste Izarok, eta dena saltu ditu da honeko. Hortaz, gu gara bigarren aukera. Bueno, apostu fuertea ez, egin duzu ere halako artistak ekartzen. Bai, oso zaila izan da, diru asko balio baito, artista hauek, eta hoek esan nahi du ere, lan gehiago egin behar dela, bino oso gustora. Azkenean guk nahi duguna da, Orgi basoa ere ez ikustea barbakoa zonalde baten bezalakoa, aintzinen horrela izaten baitzen, eta oan ja kulturalekin lotuta, naturarekin, aixialdearekin pixkitxoa lotuta, hori da guk nahi duguna. Bueno, jende asko joaten da ere, ez? Egun pasa, natura ikustera eta... Hoi da, eta baiaran pasteka, azkenean, 120.000 pertsona inguruko zea bauke, guk baukagu kontadore bat. Urtean? Urtean, bai. Eta baukagu kontadore pausoa kontatzen dituna, eta nola alde batetik sartu eta beste batetik ateatzen zaren, orduan denak kontatuak ditugu, bai. Eta hoi da, azkeneko pandemia baino leheno, 120.000 pertsona pastoin ziren Orgi basotik. Bai.
Eta pandemian ere, konfinamenduan ere pastu egin ziren jende pile. Bai. Bai. Olako Zuek gozak. fitxatuak dituzue. Bai. Bueno, ez dakigu zeintzu diren. Pausoak, ez? Pausoak, bai, fitxatuak ditugu, bai. Kuriositate ez dala. Bai. Eta normalan bisitariak zer dira, Nafarroakoak, ala baduzu denetariko? Bueno, pues etortzen dira, oain badakizu nola itxiak izan ginen, pues Nafarrotik denak, bai, noski. Batzuk ere etorri ziren, Gipuzkoatik eta harpatu egin zintuzten gainekoan, bai. Guk matrikulak eskatzen dizkigu, poliziek eta hoi denak. Orainen pandemiaren asuntoa zela eta batzuk harpatu egin zintuzten bere tokizkanpo. Bino, bueno, pues, bakizu. Bino normalean Nafarrokoak, bez? Gero ja, dena ireki egin zenean, normalean Espainia guztitik etortzen dire. Kataluniatik askok, Valentziatik askok, Sevillatik eta, bueno, Andaluzitek askok. Zekatik, hoiek nahi dutena da ostasuna, freskotasuna, hoi da. Eta bere txaketiketin, bai, beti aurkitzen ditugu, eta hoi bai, Andaluziarrak izan behar dute, bai. Eta gero, Frantziatik ere asko etortzen dire. Euskal Herritik, iparraldetik asko etortzen dira. Hon ezaguna da, ez? Eta orain antolatzen badituzue gauza guzti hauek, hoi da. Eta gero badakizu ere, badago birdin delakoa, txorien behatokia jende pila bat etortzen da, Europa guztitik etortzen dire. Eta orduan Inglaterratik, Frantziatik, Alemaniatik ere etortzen dire. Bakizu goizeko 6etan jaiki, bertan izan, kafetxo batekin, termo batekin, eta manta batekin, eta bere kamera prest. Bai, nik usten dut eta gelditzen ez, harrituta ere. Beste turismo mota bat ere. Bai, eta ze lasaitasuna turismo hortan, eta ze hotza ere pastu beharra, bakizu argazki hori botzeko, bai. Bino, jende asko maite du, hori egitea, bai. Gira. Eta ez agian gilegizko jenderik egongo momenturen batean, ez duzu arazo hori agian? Bueno, zer gertatzen da, horkik 37 hektaria terreno badauka. Hori esan nahi du zonalde zabala baitela. Eta gero guk pandemia dela eta txandaka egin genituen. Lehenengoan, deseskalada zelakoan, 2 orduero jendea sartu ziteken. Eta gero 4 orduro, eta orain badago txanda goizen etortzeko edo atxalden etortzeko. Hortaz, normalean 60 kotxe sartzen ditugu txanda bakoitzeko, eta ez da inbeste. Jendeak oso lasai izaten da, bere musukoak kenduta, lasaitasuna, jende askorik ez da ota, ez dikutologakoz uzten sartzen. Hori bilen zarete. Hoi da. Kontrolatzen pixkat. Eta, ez dugu esan, ipuin kontalarien kontua hau ez, ze adinetako aurrei edo dago zuzendua, badago? Bueno, normalian 3 urtetik aurrera, 2 urtetik aurrera, segun eta bai umean nola den ere, bakizu. Gero baitugu ere 50, 60eko umeak ere baitugu, hortaz, bai, 2 urte, 3 urtetik aurrera edo zeinek etorri ditik eta gozatuko du, Bai, gainean kontu-kontariek badakite, nola muitu, jendeari abestarazi, muitu, bai, parrak, interakzioi badago, oso zuzenean baita. Eta guraso askoak esatu ez, umeek hartzen dute kontu-kontariak, baina ikusten ditugu nola pasten diren bere ezeak, ez? Eta ingelesez ere? Bai, jende askoek hartzen dute, ingelesa praktikatzeko. Eta umek ere ingelesez ikusten dute zuzeneko kontu bat, horiek ere abestien bidez, eta bai. Ez du, nola esan, oso komplikatua den antzerki bat egiten, baizik eta oso erosoa, jendeak ikastadin, eta bera irakaslea baita. Ulertzen dute jende. Bai. Eta ez baldin badute umeek ingelesez ulertzen ere, bera eragiten du ulertaraztea, bai? Oso erraza baita. Eta abesti alde batera, eta benga, guazen hauk probatzera, eta nola esaten duzu ez dakize, bai. Baditugu bideo batzuk ere, Facebooken patutak, jendeak ikus dezan ere, erraza dela, eta... Bai. Eta ingelesez adidenak ere helduek ikasten, ere etortzen dira praktikatzera ere. Agian ez da asko egiten, ez? Ingelesez alako gauzak hemen? Ez dut uste, jendeak ez baitu entenditzen, eta... Agian hasierako momentuan, ez? Bino, harritu gintuen, pasaren urtean, hainbeste jende ere etortzen ingeleseko saiora. Gu pentsatzen nuen, eta ze gertatzen den, azkenean. Bere apostu bat izan zen. Bai. Eta berak ere ingelesa da, Inglaterrakoa da, ingeles polit-politxe baitauka, eta bere azentua eta hori dena ere oso dotoria da. Eta bai, jende asko maitu izan zuen, bai.
Probatzeko, ere. Bai. Eta aurten berriz ere erpikatzen du, zengatik pasaren urtean ere oso ongi atera zen. Bai. Ez dakit ez, nor animatuko zenukeen, ez? Jarduera hauetara gerturatzen. Bueno, begira, natura maite duenare, esango nioke, etortzeko. Eta ere, ratotxo goxo bat pasteko familian, lagunekin, klasekoekin ere, elkartzeko, nik uste tokia proposa, agune proposa dela ere. Eta kontzertotara ja pixko bat alduen dako, pixko bat azituen dako etortzeko ere, tokia proposa da. Ere lagunekin elkartzeko, taldean elkartzeko, eta zerbait batean egiteko, hori da, segurtasun distantzia horiek denak mantenduta eta protokolo guztiek mantenduta. Bino azkenean nek uste tokia proposa dela hortarako bai. Aukera ematen du ere naturaz gozatzeko? Lagian lehenago joan behar da paseo bat ematera eta gero... Guk kontzertu guztietan irekiko dugu ordubietatik aurrera. Naiz eta kontzertua 6etan eman. Eta utziko dugu jendeak ere bazkaltzen edo jaten mailetan, garaiz iristeko, protokolo guzti betetzeko, eta denak, bakizu ez, azkenean denak, azken momentua sartu nahi dugula, eta aztoratutak ibiltzen garela. Hortaz, lehentxeago irekiko dugu, Luarna Lubrerekin horrela egin genuen, eta oso ongi atera baitzen. Orduan, etorri nahi duenak bazkaltzera edo, etorri daiteke, hor prestatuak izango ditu bere mailek eta horrela, eta gero 5 aldera irekiko dugu ere ja denak sar daitezen. Segun eta zenbat jendeak etortzen den. Etortzen bali da 50, errazago izan dena. Binon 500 etorrita, martxan patu behar du. Izango duzu lana bai. Eta adibidez, bazkaltzeko kontu hori ere aforoa egongo da, ez? Bai, guk badaukagu, Orki Basoa 2 edo 3 zonaltan berezita dago, bata da ibilbidegunea eta beste bada Harrera Tokia. Harrera Tokia bauka hektaria terdi bat, hortaz, eta hektaria terdi hortan 22 mai besterik ez daude. Hortaz, bereixiak, distantziak mantentzeko oso ongi, eta tokia proposa ere, itzalean ere, porziak iuzki gogor jotzen duen, han izango dute aukera lasai izateko, eta lasai izateko lagunekin, kuadrillakin, familiarekin, kontzertuaren zai. Bale, primeran. Ez dakit ez, ja, agian amaitzeko nik uste dut guztia esan dugula, baina badazta zerbait gelditu den aipatu gabe. Nik uste ez guk oso gogotsu gaude eta bai, zen nola atera den, nola kartela nola egin dugun, zenbat jendek eta zenbat artistek etorri nahi izan duten, nola antolatu dena, Lizasoko herriak nola lagundu baituen ere, hoi dena aurre ateratzen, eta zenbat jendek ari den etortzen gurera, pandemian honekin ere, hortaz oso konten denarengatik. Bueno, primeran joan dadila, ez? Datozen asteburutan oraindik jende gehiago jaten den. Hoi da, behar dena. Mila esker. Zuri eta beste bat arte. Mila esker. Udalerrietako albisteekin jarraituko dugu. Antxoainen, udal igerilekuetako udako denboraldiaren abonamenduetarako gizarte laguntzak emateko 2021ko deialdia zabalik da abuztuaren 31 arte. Oinarriak online kontsulta daitezke udalaren webgunean. Eta bestalde, Kultura Plazara programaren barne abuztuaren 13an klaun ikuskizuna izanen da gaztelaniaz Virginia Imazekin. Eta 15ean antzerkia euskaraz Trokolo konpainiaren eskutik. Xehetasunak eta programazio osoa ere udalaren webgunean aurki daitezke. Arangurenen aholkularitza psikologikoa irailaren 17an berriro abiatuko dela jakinarazi dute. Erroldatutako 14 eta 35 urte bitarteko gaztei lagundu nahi dien doako aholkularitza psikologikoko zerbitzua ostiraletan eskainiko da, arratsaldeko 5etatik 7etara. Eta gai aldatuz, 2021ko udarako Aranguren Ibarreko kulturarloak programazio berria aurkeztu du, Graelsia Uda izenpean. Graelsia Ibarrean nabarmentzeko tximeleta mota bat da. Ilundaineko basoan Europako lehen eta Graelsia erreserba bakarra dagoelako. Agenda berri honi esker jarduera ezberdinetaz gozatu ahalko da uda honetan. Hala nola, zirkua, musika zuzenean, jolasguneak familiartean, kontzertuak, paintball, bakarrizketak, gaminga eta bar. Kirol pistetan egiten diren jardueretan sarrera aurrez eskuratu beharko da.
eta jendea skate parketik sartuko da. Ateak ekitaldia hasi baina 30 minutu lehenago irekiko dira. Kaleko jardueretan barrutia mugatua egonen da, edukiera bete arte. Sarrerei dagokienez, abuztuaren 9-tik, hau da gaurtik, 13 online bidez eta lehiatilan eskuratzeko aukera izanen da Aranguren ibarrean erroldatutako jendearentzat bakarrik, baldin eta salmenta sisteman alta hartu badute. Abuztuaren 14tik aurrera publiko orokorrarendako irekiko da eta gehienez 6 sarrera erosi ahalko dira pertsona bakoitzeko. Lehiatila ordutegia astelehenetik ostiralera izanen da, goizeko 10-etatik ordubitara. Hala ere, sarrerak online ere eskuratu daitezke eta programazio osoa udalaren webgunean dago eskuragarri. Barainaindik, Ahoizeko urtegira ateraldia antolatu dute abuztuaren 26-rako piraguismoa egiteko. Goizeko 10-etan abiatuko dira eta 4-etan itzuli. Izena emateko 5 euro ordaindu beharko dute erroldatuek eta 10 erroldatu gabeek, eta Baragazten egin beharko da gaurtik abuztuaren 18-ra bitarte. Orain Kaktus Antzerki konpainiako Garazti San Martin eta Itxaso Agirre etorri dira gure platora. Kaixo bikote. Kaixo. Zer moduz? Ongi. Ongi? Oso ongi. Eta bintzate udan mugitzen hortik antzerkiarekin? Gutxi, baina zerbait. Bai. Zen nabaritzen da agian urte berezia dela, ala zen beste? Agian pixka bat bai, ez? Bai, iaz baino beto, baina oraindikan falta da antzerki gehiago. Bai. Gehiago bultzatu behar da oraindik. Bai, hombre. Dena denez, justo hori Nafar gobernuak oinak odeietan programaren bidez, hori du helburua, ez? Arte eszenikoak Nafarroa osoan zehar pixkat bultzatzea, eta zuek parte hartuko duzue, jaialdi horretan. Bai, saiatu dira herri txikietara antzerkia eramatea, ez? Eta Deszentralizatzea pixka bat, ez, hiritik. Ez guztia eginean, ez? Bai, eta aurten sartu gara programazioan eta superpozik gaude. Bai. Zer espero duzuen aurkitzea? Ba, espero dugu jendeak buruan sartzea kultura segurua dela, ez? Eta animatzea olako ekitaldietara, nik uste dut poliki bai nabaritzen ari dela, jendea hurbiltzen dela, ez? Antzerkira eta... Bai, hori herri txiki bat izanik eta ni, behintzat ez nuen ezagutzen herri hori, normalean ara ez da antzerkia iristen, ez? Edo, orduan, talde berri bat, antzerki mota ezberdin bat proposatzen dugula, ni espero dut jendea gozatzea. Baina hori oso herri txiki batean izanen da, orduan agian Bailarako Zaraitzu Ibarriko jendea ere gerturatuko da herri desberdinetatik. Bai. Publizitate pixka bat egin beharko da, edo dugu, edo dena delakoa. Agian sare sozialen bidez, planteatu duzue nola egin. Bai, kartel bat egingo dugu eta egingo dugu. Bertan uste dut ja jakingo dutela, ez dakit, baina... Eta zuen antzeslana ez, nora zoaz, Kalamiti du izena, ez? Bai. Eta kasu honetan zu izan zara zuzendaria eta antzesleari bazara. Bai. Eta Itxaso zu protagonista zara. Bai. Eta gure Kalamiti da. Zer gertatzen da? Ba, pixka bat Far West edo bakeroen munduko obra bat da. Nahiko, humoretik doa eta gero abentura asko pasatzen dira, ez? Eta kasu honetan emakume bat da protagonista eta agian hori da berezitasun handiena, ez? Ba, nire gustatzen zitzaidan, orain ez dut jolasten hainbeste, baina maiko jolas bat bang, behintzet da. Eta lagunekin askotan jolasten nuen, eta daude pertsonai mitiko batzuk hor, eta rollo hori hain maskulinoa denik, eta esan nuen, noa zerbait egitera honekin, ez? Pertsonai hauekin, eta pixkat hori kritikatzen, ez? Indarraren hegemonia, eta rollo hori pixkat, ez komiko aldetik, ez dakit, kritika edo, bai. Inspiratu zinen Maioko batean. Bai.
Bai, izenak ere batzuk ez hortik hartu zenituen, eta... Bueno, ja guztiak, bai. Bai. Eta benetaz existitu diren pertsonaiak izan dira batzuk, ez? Bai, hasi nintzenean egiten esan nuen, pelikula bat dago, eta guzti, baina, bueno, Kalamitiri ez dakit nola ditzen den, baina, bueno, ez berdina. Eta hori. Inspirazio hartu zen, bai. Eta gero zure historia propia sortu pixkat. Bai, euskaraz idatzi nuen, berak zuzenketak egin zizkidan. Eta gero, bueno, gero aldaketak egon ziren egiteko orduan eta. Baina hori da, neska bat bere bizitza egina daukala eta ez dela konformatzen, ez dauka familia bat sortu behar du, ez dakiz zer, eta esaten du ez dut hau nahi, ez, bere konforta, ez? Bai, erosotasunetik... Erosotasunetik ateratzen da eta, bueno, abentura bat bizitzen du. Piskat ze publiko hori dago zuzendua badago? Familia... bueno... Uste dut publiko guztientzat, baina... Helduentzat, askotan barra egiten dute eta esaten dute, hau igual umeek ez dute hartuko, tal... Gauza batzuekin helduek egiten dute barra eta beste batzuekin aurrek, ez? Baina... Denetariko mundu guztia. Bai, animatzen dugu mundu guztia, bai. Bai, eta umeek asko disfrutatzen dute, pertsonaiak oso, ez? Oso komikoak dira, oso komikitik aterata, eta gainera oso antzerki fisikoa da. Eta orduan, ez dakit, atentzioa ikuste deitzen duela edo bintzat mantentzen dituela hor arretaz. Bai, komikaren irudi hori asko mantentzen da hor, ez? Bai, eta klixe asko eta badaude hor. Gainera, udaberrian ere mugitu izan duzu, ez? Hemendik pixkat Iruñerritik. Bai, hasi ginen, lehenengo funtzioa Barainainen egin genuen. Bai, hori da. Hor auditorioan. Irailean, pasaden urteko irailean edo urrian? Bai, udazkenean. Udazkenean, baina hasieran. Eta gero, antxoain egin dugu, gero ez dakit, beste toki batean egin dugu. Ja, nintzen, saiatzen baina ez nintzen. Eta nola, hasi berriak garen, pizkanaka, lortzen ari gara, baina norbaitek ikusten gaitu, eta bueno, gomendatuko dut, ez dakit zer, baina bueno. Ja, poliki, bai. Bueno, orduan badara mazue denbora, ez? Antzez lan hau hortik zabaltzen. Bai, urte bat baino gutxiago. Bai, hori da. Eta zer nolako harrera izan du momentu antzestu duzuen tokietan? Oso ona, bai. Bai, jendeari gustatu zaio, eta teknikoren batek ere esan zigun, eta, bueno, bai galdetu ziguten, hori nor ginen, eta hori, eta bai, ez dakit. Badaukagu ume bat funtzio guztiak ikusi dituela. Ja, bukaeran txapela baritu genion, txapel bat. Eta nolatan hain gustoko zuen? Bueno, lagun batzuen semea da, eta baina asko gustatzen zaio, beti etorri nahi du. Orduan ez panikatzen, ez? Dazurin egin genuen. Bai, hori da, Dazuriko igerilekuetan. Eta orduan publikoak zer egiten du barre, ala gero aipatu duzu ere kritika bat duela? Bai, badauka ere beste zati bat pixkat emotiboa, azkenean nik uste dut Kalamitik argi dauka zinden bere ametsa, baina egia esan jende guztia dauka aurka edo, aurka baino beldurrekin, ez? Nola egingo duzu erokeria hori, eta jende guztia eta bere lagun minak ere, eta bar, eta bera inusentea da, eta ez daki oso ongi zertara doan, eta azkenean bere inguruak laguntzen dio, ez? Eren bera bakarrik ez litzateke inora joango, baina, azkenean buelta ematen dio, baina bai hasieran badauka toki hori nik nahi dut hau egin eta inork ez dit. Eta heltzen denean ez da nahi zuena gertatzen ez da ere, osea... Hori da. Bai, baita ere... Bai, bueno... Frakasu xamar, Igual, pentsatzen duzun hori ez da beti hori, ez? Ideal hori edo. Bai, ametsak ez dira. Orduan asko, ez? Ditu barruan sartutan, ez lan honek. Bai. Eta, udarako, ez? Programa honetaz gain, oinak odeietan programaz gain, baduzu beste aktuazioren bat programatuta momentuz? Ez, momentuz ez daukagu ezer. Nirekiak zaudete, baina... animatzen den.
Bai, bueno, izan ditugu proposamenen bat, baina azkenean, bueno, ez da gauzatu eta hor gabiltza beti bila edo, baina bai, agian gehiago. Gehiago nahi dugu, bai. Bueno, azkenean ja ez, agian toki askotan ibili zarete eta seharko zarete beste lanen bat frustratzen, pentsatu duzu, Beste lanen bat, bai, bueno, biok gabiltza beste lan batzuetan, eta ni momentuz ez dut ezer idatzi, baina bai, osea... Hori ez da gailitzen, bai. Ibili naiz nola garai bat, nola gauza askorekin eta igual asentatzen eta gero bai, baina... Bai, agian zukutu hau eta seguraski garezik beti mila ideia ditu eta zerbait... Zerbait egingo dugu. Bai. Eta garrantzitsua iruditzen zaizue, adibidez ez, kasu honetan Nafar gobernuak egin duen programa hau, ez? Nolabait laguntzea antzerki taldei. Oso ideia ona, osea... Eta beharrezkoa da? Oso beharrezkoa eta gehiago beharko zen. Osea, eskaz geratzen da, beti ze daude talde asko ez direna sartu eta beti gehiago behar da. Osea, kultura beti krisian dago eta orain COVID-arekin gehiago. Baina, bueno, ni oso eskertuta nago eta izan dugun harrera izan da. Eta kulturteknikariak eta oso ongi portatu dira, baina bai ez dela erresa ez askotan iristea edo ez bazara ezaguna edo izen bat edo batzutan zaila egiten da segun ze lekutara iristea. Bueno, dena denez, eserita denez eta distantziak mantendu daitezkenez, berez ez litzateke arazorik egon behar, ez? Ez dago, inolako arazorik, printzipioz. Zergatik agian ez dira animatzen beste udalak eta bestelakoak. Bueno, dirua beste gauzetan gastatzen dutelako, ez dakit suposatzen dut, edo... Bai, apostu egin behar dute. Eta euskeraz izatearen da baita ere, bueno, udaletxe batzuek eskertzen dute hori, baina beste batzuk ez dakit. Ja, hori ere gara da, bai, karo, politikoki ere. Eta zuek erabak izan duten euskaraz. Bai. Gero itzuli genuen, daukagu euskaraz eta erderaz bietan. Orduan, denentzako, publiko. Bai. Eta bueno, esan duzu ere, zuen konpainia nahiko gaztea dela, ez? Nola sortu zen duten edo zer dela eta ez? Nola sortu zen duten? Ni Bartzelonan egon nintzen ikasten, antzerki fisikoa, eta etorri nintzen ideia horrekin. Eta itsasori itsaso ikusten nuen hor pertsonaian, eta zen nion, baina oraindik ez neukan idatzita, baina hasi nintzaion esaten, eske pentsatu dut, ez dakit zer, tal. Eta gero beste bi lagunei, lagun antzezle, gustora sentituko nintzen birekin egin nuen. Eta oso ongi ibili gara. Bai, oso gustora ekipo polita egin dugu. Eta sortu zen dutenetik zenbat denbora pasatu da, ez? Jende aurrean antzestu duzuen arte. Uda bat pasatu zen, bai. Aurreko urteko da? Bai. Aurreko urteko uda. COVID-arekin. Eta hori, oporrak ez dakiz zer, baina, bueno, lan handia egin genuen uda horretan, eta ja... Hori ja, eman genion forma eta gero ja... Ez da hain zaila izan, konpainia bat zerotik sortzea? Ez, bueno, orain zailena, sortzea hori da guk antzezlook dakiguna, ez? Baina gero ja obra zabaltzea, saltzea eta sartzea nun baiten hori da zailena. Bai, egia esan bai. Bueno, baina esan dugun bezala ez, hemendik ikusi zaituztegu programa desberdinetan eta agian ez, geroz eta bai. Ez da, hori, da maratoi bat, ez da lasterketa motz bat. Hori entzun nion, ez dakit nori eta... Ongi gelitzen da hori esan. Bai, oza, pausuz joan behar, ez ezin dela batean, baina, bueno, bai, poliki. Eta uste duzu jendeak baloratzen duela ez antzezlan baten atzean dagoen lan guztia? Alagian ez gara oso konstiente, ez? Nola barkatu? Jendea konstiente den egin dugun, antzezlen batean atzean dagoen lanaz, edo uste duen batean... Gero eta konstienteagoa da, bai, o gertuan ibiltzen direnak bai, baina ni uste dut askotan ez dira oso konstienteago, igual, ez
dakit. Ja, agian askotan, bai, edo pentsa daiteke agian improvisaketa bat izan daitekeela, edo azkenean ere antzerki familiarra, edo, bueno, balin bada, ere agian ematen du erresagoa dela, eta ez da hala, sortzea kriston lana da, eta atzetik badauka bere zera. Orduan agian ez balore gehiago emango genio ere, gehiago mugituko zen antzerkia hemendik Nafarroatik. Kaso bai, ez, segun ze lekutan ematen zaio antzerkiari beste ikusgarritasun bat edo beste balio bat, zakit. Iparraldean adibidez badago nahiko errotua herri mugimenduan eta kulturan eta bar. Baina ni uste dut, geroz eta jende gehiago etortzen dela, Osea, ni antzerkiak egiten ditudanean, askotan ez pentsatzen, ez da inor etorriko, ez dakiz zer, eta etortzen da jendea, osea, ni uste dut jendea ja hasten dela horretan. Igual gehiago dira, programatzen dutenak beti jotzen dutela berdinetara, baina, ez dakit. Baina ez dute bi aldiz errepikatuko berdina, ez? Ja, espero. Edo bai. Ezakit ez, ja agian amaitzeko, ezakit zerbait nahiko zenuketen gehitu, ala bestela agian, non izan dezakegun ez, zuen berri edo non jakin dezakegun non egingo dituzuen hurrengo antzeslanak. Garazik Instagram kontu bat egin zuen. Ja, baina utzi nuen aspalditik, bai. Bueno. Ez, baina... esatea mil esker, oinako deietako guztiei eta iniziatiba izan dutenak eta jendeari animatzea etortzera. Da 29an, 7an, Izalen. Bai, Abuztuko 29 igandea. Herri polit bat, hor gertutik dago, ez dakit, Arbaiuneko harrobia. Bainatzera etorri... Bainatzera, gero antzerkira eta gero etxera. Orduan ez da bakarrik hangoentzat, hemendik ere joan gaitezke. Bai. Zuek pozik. Vale, primeran. Mila esker. Zuei, leku hau emangatik eta bai. Primeran joan dadila, ea gehiago hasten diren deitzen. Beno gaurkoz, hau izan da guztia. Mila esker egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.